Askorentzat COVID-a atzean geratu den amets gaizto bat izan da, baina badira oraindik ere 5 urte igaro ondoren COVID-aren ondorioak jasaten dituztena, alegia COVID iraunkorra dutenak. Gurutze Muriana. Bai, eta gaur martxoak 15 COVID iraunkorraren aitortzarako nazioarteko eguna da, gaixotasuna ikusgarriago egiteko eguna eta baita gaixoei babesa emateko eguna ere. Oraindik Euskadin ez dakigu zenbat pertsonek duten COVID iraunkorra, ez dago erregistro ofizialik, ez dagoelako probarik gaixotasuna diagnostikatzeko. Baina kalkulatzen da COVID-a izan zutenen 10%ek betirako bizi beharko dutela sintomekin. Nekea, buruko eta giharreko mina, takikardiak, 200 sintoma ezberdin jasan ditzakete. COVID-a gehien ikertu den gaixotasunetako bat da, baina oraindik galdera asko daude erantzuteko COVID iraunkorraren inguruan. Badakigu emakumeek dutela gehiago eta ez dagoela sendagairik. Espezialistek sintomak arintzen dituzte edo saiatzen dira behintzat. Idoia eta Bego ezagutu ditugu. Eurek ondo dakite zer den gaixotasun honekin bizitzea. Idoia medikutik bueltan dator, morfina ziztatu behar izan diote. Goizean kriston buruko minasi zait eta ezerrekin ezin kendu. COVID-a izan ostean buruko minaz gain memoria falta eta beste sintoma batzuk ere baditu. 500 metro 800 metro itea asko kostatzen zait, eseri egin beharra, da hanketan indarrik ez dakatela ezerre, eta mina muskularra handia, 24 orduan. Lehen bizitza aktiboa zeraman, kirola egiten zuen eta taberna batean egiten zuen lan. Gaur-gaurkoz ezin du lan egin. Daukat epea maiatzean 6an, inkapazidade totala eskatzeko, eta aber zer gertatzen dan. Begok ere COVID iraunkorra du. Gaixotasunak emakumei erasaten die gehiago eta 200 sintomatik gora izan ditzakete. Nire sintoma garrantzitsuenetakoa takikardiak dira, nekea ere hor dago, nekea ez da neke normal bat. Lanerako ezintasuna eman diote. Nik ez nuen ondo hartu, adibidez, ez nuen espero inundik 48 urtekin hori gertatuko litzaidakela. Gaina amets asko egiten den lanarekin. Zaharren egoitza batean egiten zuen lan, COVID-a kutsatu zenean, bere bizitza guztiz aldatu da. Osea, una vida de anciana total. Bego eta Idoia Kataluniako COVID iraunkorraren unitatean hartatuak izan dira. Euskadik ireki berri du Basurtun lehen unitatea. Bueno, el objetivo de esta unidad es proporcionar una atención a los pacientes de forma integrada con otras disciplinas, valorar qué posibilidades hay de opciones terapéuticas que no se hayan empleado. Zoritxarrez, momentuz ez dago sendagairik, baina sintomak arintzen saiatzen dira. No hay una cura a día de hoy, aunque los pacientes se pueden curar con el tiempo. Bego eta Idoiak esperantza ikerketan dute jarria.